Mikel eta Mikel atanora begira egongo dira bihar gauean. Beraz aluze bigarrenak eta albizuk irabazten badute akabo. Urrutiko etxea aurkariei bultzaka ariko da. Normala da basala eta zubietak irabaztea gure izateaz, baina bueno, ikusi beharko da bihar zer gertatzen den, partidu oso zabali dau, edo zeinek irabaztezake, da bueno, guk nahiz eta bihar zer pasatu, ba, gu larun baten partidu irabaztera urten gara. Mikel Beroitz, 15 egun geldirik egonda, baina borrokarako prest izango da. Bai, topera, ez. Eskuak ondur dauzkat, ja bi entrenamentu fuerte egin ditut, eta bueno, ez dut ezer sentitu, oso que a tope. Titin hirugarrenak partida gogorra espero du eta etxera itzultzeko presarik ez du izango. Final aurrekoetarako txartela dago jokoan. Bi orduan aritu behar badugu, ala arituko gara. Oso argi dugu partida gogorra izango dela. Aginte makila Merino bigarrenak ardezan, pilota biziagoa aukeratu dituzte Errioxarrek.